favor. Eta urte berri hon. Horaintzi urte berrian egia ezetik izango da koloretsua. Eta koloretzera bidatzen dute. Adiskidetasuna. Araitasuna. Maitasuna. Aberastasuna. Natura. Humorea. Dantzaiteko gogoa. Abesteko gogoa. Kilometrotan markatzeko gogoa. Eta hau izango da, batekizu ez da, izango da kilometrotako urtea. Alkegirari asko gongo dira, honetaz aparte, eta badaki gugun zuenanak, irrikatza horretela, gaur bezala, egongo diren beste ekitaldi guztietan parte hartzeko. Eta ekitaldi koloretsu honekin batera, urte guztian ere koloretsuetako ekitaldiak eskainik nahi dizkizuegu. Eskerrik asko! Ondo ondo parka, asko animatu, Jaioena, biziena, payasoen laguni, trebena, marimoto! Eta jantzitzatu, kolorea. Eta kitu portatu! Eta batera zamoia. Ba, zita iru!